Kaixo lagunak, berriro hemen Villamontiko liburutegian. Hemen gure txikien txokoan, badakizue eskilarrak daudela, forratuta moketarekin, kolorezkoak. Eta eskilara honetan oso gustora egoten da irakurtzen. Hartzen duzu liburutxo bat eta hemen ni nagoen bezala irakurtzen lasai-lasai liburua. Behin bukatzen dugunean, bajatzen gara astiro-astiro eta liburua bere lekuan izten du. Baina fijatu naiz, batzuetan, zuetako batzuek eskilara jolasteko erabiltzen dituzuela. Eta ikusi dut, korrika ikotzen dela bat eta gero, aniketan bajatzen dela eta salto egiten du. Mesedez, ez egin horrelakorik, hor ondoan, entzuten da, bum, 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 bum. Eta ez da plana. Hemen gustatzen zaiguna eta horretarako dira eskilarrak da jarrita eta lasai-lasai irakurtzeko. Beste gauza batetan fijatu naiz, batzutan igoten zaretela ona eta egiten duzuela horrela. Baina esarete konturatu hor goian, liburutegiko iratxoak bizi direla, eta horrela egiten baduzue, asarratuko dira, segunez lo egiten dute. Eta gauez, esnatzen direnean, handik goitik ataratzen dira eta liburuak irakurtzen egoten dira gaba osoa. Orduan, egunez lo daude. Hortaz, aniketan egiten baduzue, edo horrela, esnatuko dituzue, eta hobe ez esnatzea iratzoak liburutegiko iratzoak ze asarratzen badira. Beste gauzatxo bat, hemen ikusi dut, ipini dutela oso erakusketa polita. Baina pena handia ematen dit, hau apurtuta egotea. Baten batek tiratu egin du eta apurtu egin du. Berriro ere, errespetua eukitzea besteon gauzen gaitik oso gauza importantea da. Eta azkenengoz mesutxo bat gurasoentzako. Ze bai, gurasoentzako bai. Hemen ere ikusi ditut ni gurasoa jarrita, hitz egiten, umea salto egiten duen bitartean, ezer esan gabe. Eta gogoratu nahi dizuet, liburuzainaren lana ez dela poliziarena. Orduan guztion artean, saiatuko gara, gure egoteko modua liburutegian jatorra eta errespetuz betea izatea. Eskerrik asko lagunak eta badakizue, arazoak edo kezkak, hemen dago liburuneska. Agur!